Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Yeah, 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 yeah. Vem Magalenha Rojão, traz a senha pro fogão, TTT coração. Mundialito antirrazista beretza da Bilbon sortutako egitasmo bat, eta hainbat talde elkarreragilek ikusi genuen beharrezkoa zela hemen gure hirian ere holako ekintza ezberdinak sustatzea, ez? Zergatik, kirola berez badelako erraminta bat edo tresna bat pertsona ezberdinak elkartzeko eta elkar ezagutzeko. Zergatik, kultura artekotasuna landu behar dugulako eta aurre iritziak erortzen direlako bere kabuz elkar ezagutzen dugunean, eta horrelako egitasmoak oso aproposak ikusi genituelako gure hirian, ez? Calango do calango da pretinha, tô cantando essa mudinha pra senhora se lembrar. Naquele tempo que vivia lá na roça com uma filha na barriga e tanta filha pra criar. Calango do calango da pretinha, tô cantando essa mudinha pra senhora se lembrar. Naquele tempo que vivia lá na roça. Ikusi daiteken bezala, uste dugu eratamalgarrian daudela pistak, ez? Hemen jende asko dator astebururo hori ez, kirola egitera eta ja bere garaian erabaki genuenean bi urdan egingo genuela mundialitoaren lehendabiziko edizioa, ikusi genuen eratamalgarrian zegoela pixkat lekua, ez? Orduan, udalari esan genion hori ez, pixkat egokitzeko bai kanastak, bai zelaiak eta bai porteriak, ez ziguten kasurik egin, bai aurreko egunean jaso genuela erantzun bat, baina zehaztasun gutxirekin. Eta bai hemen normalean aritzen diren pertsonekin hitz egin genuen eta esan genien bigarren ediziorako pistako betuko genituela. Aurrengo mundialitoa izanen da irailaren 30ean, eta inskripzioak egiteko edo izan emateak, justo horreko astean, 25 egingo dugu. Orduan, animatu zaitezte parte hartzera, ze egun ikaragarri polita da, eta 400 pertsona elkartu ginen, animatu parte hartzera.